Hoi, eskerrik asko gaur Azkuna zentroa gerturatzeagatik, mehatzaleaken, aurkeztu genuen egitaraguaren azken saioan gaude, ia esan egitaragoa aurkeztu zanean urtarrilean pentsatzen genuen ekaina nahiko urrun zegoela, eta heldu gara, azkenengo saio hontara, Izea Bartzenillarekin, gaur izango dugu hizpide artea, berak planteatzen digun galdera da, galdera asko planteatuko ditugu gaur, baina askoren artean simboloak, identitatea, artearen bueltan ibiliko gara, eta galderetako bat, edo potoloena, ez dakit, hasteko galdera, lehenengo ardatza izango da, zein funtzio bete izan du arteak, eta betetzen du egun arteak, identitate komun bati irudiak eskaintzeko. Esan bezala, gaur Izea Bartzenillarekin gaude, bera lezon sortua da, 1981 arte komisarioa eta kritikaria da, baita ere EHUko irakaslea da artearen historian. Horrez gain, ibilbide luzea dauka, Haizeak artearen historia ikasi zuen, eta Londresko Goldsmithen arte komisariotzako masterra egina, ez da batera erreza esateko, ez dakit ikasteko. Berriako arte kritikaria izan da hainbat urtez, bere zutabe asko gogoan garriak dira esango nuke, batzutan esan agian artera hurbildu gintuelako edo zuelako jendea agian arteaz irakurtzeko ohitura ez zeukana, eta gaur bezala simboloen bidez, nola gerturatuko garen artera askotan ikusten ditugun gauzak eta egiten ez ditugun irakurketa horiek egitera gonbidatu izan gaituzu zutabetan. Gara egunkariaren mugalari gehigarrian ere kolaboratu du, erakusketa askoren antolatzaile eta komisarioa izan da, erakusketetako katalogo askotako testuen egilea eta Jakin aldizkariko lantaldeko kidea ere bada. Eta aurrera, Aizea, ez gaitezke ez dakit erantzuten edo, galdera horri heltzen. Azalduko lehenengo zelan izango da saio honen planteamendua, apur bat ezberdina izango dalako igual, Aizeak hitz egingo du, hainbat minutuz azalduko dizkio hainbat gauza, moztu dakioke edozin momentutan, norbaite galderaren bat baldin baduka, baina hala ere, berak hitz egin ostean zabalduko dugu eztabaidarako tartea, eta kontua da, badanon artean solastu alizatea planteatuko dituen gauzen inguruan. Hoxe. Eskerrik asko denei etortzeagatik, eskerrik asko bai gonbiteagatik, eta aprobetxatuz ez gaudela gehiegi eta, familian gaudela, benetan edozein momentutan galderaren bat baldin bakazute, edo komentarioren bat, edo zalantzan bat moztu, eta hitz egingo dugu. Baina, printzipioz nik ekarri detena da, aurkezpen bat, ekarri dut 3 ataletan edo banatzen den ideia batzuk bota nahiko nituzke, eta gero horren ondoren ez dute eztabaidatu dezakegu. Ziur nagolako gauza asko eztabaidagarriak izango direla, gaina nik ere ez dauzkat erantzunak gauza gehienentzako galderak dauzkat, eta gustora botako dizkizuet. Orduan, txapa pixka bat botako dizuet, baina lasai ibili mozteko orduan inolako arazorik gabe, moztu. Eta, galdera horretatik abiatu nintzen, gonbiatu ninduzutenian, eta pentsatu nuen zein da arteak gaur egun daukan funtzioa identitate komun bati erantzuteko orduan, eta zein da izan duena, ez? Eta zeintzuk dira arteak eskaini dizkigun simboloak edo ikurrak euskal gizarte bati erantzun diotenak eta ze modutan funtzionatzen duten horiek. Orduan, horretatik abiatuta, 3 eredu ekarri ditut, iruditzen zaizkidanak erakusgarriak direnak edo momenturen batean garrantzi izan dutenak edo badutenak, eta horiei errepaso bat emango diegu. Baina horrekin hasi aurretikan, aitzin solasa ekarriet. Eta hori hasten da, moztu da, ez entzuta. Hau ez da pantaila beltzean geratu zaizuela, baizik eta hau kuadro bat da. 1915 Malebitxitzeneko pintoreak egin zuen karratu beltz bat. Eta nik artearen historia ikasi nuenean, klasean horrela jarri zidaten diapositiba batean, eta azaldu zidaten, nola zan kuadro oso garrantzitsu artearen historiarentzako lehenengo aldiz abstrakziosora iritsi zan kuadro bat izan zalako. Hau da, irudirik gabeko irudi batetara. Eta nik onartu behar dut momentu horretan pentsatu nuela arteran, txantxa bat zala, edo, behintzat nik ez nuela ulertzen, horrutziko dugu. Eta urteak pasan dituen, errespetatzen, baina gehiagi ulertu gabe, zer esan nahi zuen kuadronek, edo zergatik egin zuen horrela, urte batzuk beranduago, nahiko urte beranduago,
tesian lanean ari nintzelarik, komisariotzari buruzko tesia egin nuen, eta komisariotza da erakusketen antolaketa, eta orduan erakusketa historiko asko ikertu nituen, hau behintzat begiratu nituen, beste ikertutakoak, eta argazki autopatu nuen, ez? Bere garaian klasean ez diatena jarri, eta egia esan bere momentuan asko argituko zidana, eta ez zidan argitu. Orduan, Malevitxek egin zuenean karratu beltz hori daukazutena erdian, ikusten dezute dagoela angeluan jarrita, goiko partean, eta ikusten dezu zela kombinazio bat, banekien erakusketa honetan erakutsia zela, baina inoiz ez nituen erakusketaren irudiak ikusi. Erakusketa hau da 1915 Petrograden egindako erakusketa bat, eta deitzen zen 0.10, azken erakusketa futurista, eta zen, enaiz hartuko arte azalpenean, baizik eta zentratuko naiz artelan zehatz horretan, ez? Baina bai esatea, Malevitxek urte askotan egin zuela esperimentazioa abstrakzioan, eta ikuste dituzuen irudi horiek noski argazkia txuri beltzean denez, ez dira nabaritzen, baina kolore desberdinetako irudiak dira, eta karratu beltza izan ezik, eta beste batzuk beltzak direnak nagusiki, eta berak kontsideratzen zuen erakusketa honetan iritsi zela abstrakzioaren azken puntura, ez? Eta instalazio egiterakoan erabaki zuen karratu beltza jartzea angelu horretan, iskina horretan, ikusten dezuten kokapen apur bat arraro batean, eta hori horrela izan zen berez guri kulturalki ezaguna egiten etzaigun arrazoi batengatik dela hau da, Errusian bakizute kristau ortodoxoak direla, eta gurtza egiteko ikonoak erabiltzen dituzte, eta etxe guztietan, hemen santuen irudiak jartzen diren moduan, etxe gehienetan kokatzen zituzten ikonoak. Eta ikonorik nagusiena, normalean Jesukristorena edo batzutan Ama Birjinarena kokatzen zen anguluan goiko partean, hori zelako etxearen lekurik importanteena, eta hortikan ikonoak etxe guztia ikusi eta bebestu egiten zuelako. Orduan, oso esanguratsua da Malevitxek erabakitzea karratu beltz hori iskin horretan jartzea. Ze azken finean pentsatu behar dugu hau gertatu zela 1915 gizarte errusiarra guztiz eraldatzen ari zanean, iraultza baten justu aurreko momentuan, eta bai artistak eta bai gizartea orokorrean gizarte berri baten bila zebilenean, eta aurreko aurretikan ezarria zegoen gizarte antolaketa guztia suntsitu eta eraldatu nahi zutenean. Orduan, horren aurrean, Malevitxek esaten zuena edo ikusten zuena zen, arteak gizarte berri bati erantzun behar ziola, eta erantzun behar zion simbolo berriekin. Simbolo berriak behar ziren aurrekoek jatzutelako balio gizarte horretarako. Gizartea zerotik hasi behar baldin bazan eta berriz eraiki, simbolo berriak behar zituen ere bai. Eta horregaitik kokatu zuen leku horretan, zalako lekurik simbolikoena, zan errusiarrek leku simboliko bezala ulertzen zuten lekua. Eta horrela lotuko zuten zuzenean, ikono horrek zeukan funtzioa eta artelan honek zeukan funtzioa. Eta erabaki zuen abstrakziora iristea hainbat arrazoirengatik, batzuk estetikoak dira, edo esango genuke artearen hizkuntzarekin lotuak daude, baina badago ere bai arrazoi bat agertzen dena konstruktibismoan. Konstruktibismoa izango dela hain zuzen errusiar iraultzaren hizkuntza plastikoa eta arte sistema, ez? Eta arrazoi hori zen, abstrakzioak askatzen duela irudikapenetik mimesisetik. Mimesia da errealitatearen kopia zuzena, ez? Errealitatearen kopiarik hurbilena egitea. Horretatik askatzen zuen eta ere bai ematen zuen aukera irudia irekitzeko. Ez zuen irudi bat inposatzen, ez zuen forma bat inposatzen, baizik eta aukera ematen zizun, zuk abstrakzio horretan nahi zenituen ideiak irudikatzeko, islatzeko. Eta ados egon gaitezke honekin edo ez, baina hori izan konstruktibistek bilatzen zutena abstrakzioaren bitartez, uste zuten abstrakzioak ematen zuena, zirela energiak, zirela mugimenduak, zirela inpresioak, baina ez zuela inposatzen inolako iruditegirik. Eta horregaitik baliagarria egin zitzaien ikono berriak eta ikur berriak bilatu behar izan zituztenean. Eta hau pixkat, sarrera bezala esaten dut, ikusteko simboloetaz ari naizenean zertaz ari naizen, ez? Eta ze garrantzitsua den, gizarte batek simboloak izatea bere burua bertan irudikatua ikusteko eta identitate komun bat eraikitzeko simboloien artean. Gero beste kontu bada, ea Malevitxen proposamena iritsi ote zen benetan Errusiako irudi komuna osatzera, ez? Baina behintzat asmoa hor bazegoen, eta beraiek ikusten zuten funtzio hori artean, eta ikusten zuten beharrezkoa zela funtzio hori. Orduan,
oinarri horretatik abiatuta, lehenengo irudia, lehenengo ikurra aztertuko dugu, eta lehenengo ikur hori aurten 1000 eta 1000 aldiz ikusi dezuten Gernika da. Gernika kuadroa horregaitik dago horrela idatzita, ez dakit badakizuten, baina Picassok Gernika egin zuenean kuadroa, izena erderazko, gaztelerazko grafiarekin jarri zion, eta hau da bere izen ofiziala, ez. Orduan, badakizute aurten 80 urte egiten direla Gernika osatu, bai Gernikako erasoa gertatu zenetik, baita Picassok bere margoa egin zuenetik, eta, nik eta ziurrenik zuetako denek Gernika zuzenean ikusi aurretik horrelako irudi pila bat ikusiak nituen. Niretzako Gernika zan normalean erreprodukzio nahiko txarretan egindako kuadro bat, nahiko tamaina txikian, gehienetan Aiton Amonen etxean zintzilikatzen zan kuadro bat, ez? Edo, ere, bai muraletan agertzen zan, akaleetan, eta baina batez ere nik oso lotua daukat, belaunaldi bateko pertsona askoren egongelan zegoen kuadro batekin. Eta anekdota batekin hasteko, edo, nik behar badan niretzako Gernikaren esperientziarik hurbilena edo gogoan garriena, edo bintzat buruan gehien markatua geratu zaidana da, 2001ko iraiak 11ean, Dorre Bikiak suntxitu zituztenean, egun hartan ninengoen nire garaiko mutilaren etxean, bazkaltzen egon nintzen, eta salan eseriak egon den teleberria ikusten, eta teleberrian batzuzenean botatzuten gertatzen ari zana. Eta nire garai horretako mutilaren ama, gudako ume bat zan, bere gurasoak, bera urte bat zuela uste dut, bere gurasoak lan esparru batera bidali zituzten, Madrilera, aita bertan hiltzan lanean ari zala, ama gaixotu zenean, bi alabak, 6 eta 4 urtetakoak, lezora bidali zituen bueltan, Aiton Amonarekin bizitzera, eta ama bertan hiltzan. Orduan zan emakume bat, gudarekin trauma oso handia zeukana, eta zeukaten Gernikaren reprodukzio bat telebizaren gainean zintzirikatuta. Eta berarentzat zan izugarri esanguratsua kuadroa, eta zeukan pisu emozional oso handia berarentzako, niri ez zitzaidan erreprodukzioa bat ere gustatzen, baina ulertzen duen berak zeukan lotura hori, ez. Eta nire Gernikaren oroitzapen hori da ikustea Dorre Bikiak telebistan zuzenean erortzen gainean Gernikaren erreprodukzioa zegoen bitartean, ez. Eta niretzako Gernika pixkat horrekin lotzen da. Baina egia da Gernika dela inolako zalantzarik gabe Euskal Herriarentzako ikur oso importante bat, ez. Gaur bertan gainera hola parentesi moduan Inigo Astizek idatzi du Gernikari buruz berrian, artikulu nahiko polit bat, kontatzen Gernika nola sortu zen eta eta horten nik ustez badirela hainbat eta hainbat aukera Gernikari buruz entzun eta irakurtzeko. Omenaldi horien artean, bat ekarri dudana, deitzen da Suena Gernika, eta da Radio 3ek egindako programa bat, kontzertu programa bat, eta Suena Gernika horretan egite dutena da, talde desberdinak gonbidatu dituzte Gernikaren aurrean jotzeko. Orduan, bat ekarri dut dela Euskal talde bakarrarena dela Belaku. Entzungo dugu abestia. Lehenengo abestia, 3 abesti daude, eta hau da lehenengo. Come, do not get lost, your time is gone and bomb just bursted in our home before. Far if we don't rush anymore. This is taking pills for so long that I can't picture anymore your face, her face. Now I'm shivering when it hits me, it just crumbles from the end or alive. Now I'm wondering
watching that unfold. And come, do not get lost. Your time is gone, a bomb just bursted in our home. Fall apart if we don't rush anymore. And pills are taking pills for so long that I can't picture anymore your face. I stumble, watching that uncle stumble, watching that uncle, I stumble, I stumble, watching that unfold. Hau da, Belako abestutako lehenengo abestia, gero nahi batzute ikusi edo nahi baituzu beste batzuk ikusi, suena Gernika jarrita Googleen topatuko dituzu segituan beste batzuk, eta batzuk benetan oso ederrak dira. Baina nahi deigarria egin zitzaidan, bi kontu komentatu nahi nituen Belakoren aktuazio honen inguruan. Lehenengoa da, hor dakazute hitzaren esan aia Stumble, ze egia esan nien nengon oso ziur esan nahizun, orduan bilatu nuen hiztegian. Ze hori da komentatu nahi nuena, nahiko deigarria egin zitzaidan neri, hau dela gonbidatutako euskal talde bakarra, Gernikaren aurrean jotzera, eta bada ingelesez abesten duen talde bat, ez? Eta 3 abestietatik 2 ingelesez dira, lehenengo 2 ingelesez egite dituzte, eta azkenekoa euskeraz. Eta gainera, ingelesez egiteaz gain, hori esaten zuen, nik Londresen ikasi nuen, eta ere nik letraztetu sondu lertzen. Orduan, bai musika da dela eta, ahozkera dela eta esan edo tientzun bar dezu arreta pixka batez, eta hitzarekin nire zalantzak ditun, ez? Gonbidatutako taldeen artean, Belako da bakarra ingelesez abesten dituenak 2 abesti. Beste talde guztiek gazteleraz abeste dute, espainola direlako, Marlango izan ezik, 3 abestietatik bat ingelesez abesten duena. Abeslaria Leonor Watling ere, ingelesez hitz egiten duelako. Eta hori lehenengo, eta ez dut esaten kritika bezala, gainera berez abestia ez dakitzen bat aldizentzun daia, eta ari zaizenetan plegatzen baino. Esatet, deigarria egin zaidan zerbait bezala, ez? Euskal talde bakarra eta ingelesez abestea. Eta gero, badago, egite dute elkarrizketatxo bat beraiekin, eta bai esaten dutela, Gernika breientzako badela ikur bat, eta adibidez badela ikur bat gaztetxeekin lotzen dutena, ez? Eta aipatzen dute, euskal kultura gaztearen artean nola den ikur bat agertzen den, eta baina abestiak igual ez du hori bereziki transmititzen, ez? Eta gero, bigarren puntua, eta azken finean, iruditzen zaidana, honek ere bai erakusten duela da, guretzako euskaldun garen heinean, Gernika badela ikur bat, baina ikur euskaldun bat, esan dezagun, edo Euskal Herriari buruz hitz egiten duen ikur bat. Eta berez Gernikara daukagu, eta orain dela gutxi gintzan eskaera berriz ere Gernikara ekartzeko, eta presente dago gure iruditegi horretan, ez? Baina berez, Euskal Herritik kanpo, Gernika ez da ikur euskaldun bat, ikur espainol bat da. Eta horregaitik ere bai, gonbidatutako talde guztien artean Radio 3-en, talde bakarra dago eta ez da euskeraz hitz egiten, ez da euskeraz abesten, eta ez dauka mezu oso erreibindikatiborik, ez? Adibidez, Vetusta Morlaren abestia abesten duena Gernikaren aurrean, askoz ere eraginkarragoa da bere mezuan Belakorena baino. Eta hau iruditzen zait, irudi bat nahiko adierazgarria, eta horrelako askoz gehiago daude.
eta ezakit zuen kasua den, baina nire kasuan askotan atzerriko lagunak etorri direnean eta Gernikara joan garenean ezagutzen zuten kuadroa, ezagutzen zuten Gernikaren bombardaketa, baina zukaten ideiarik zergatikan bombardatu zen Gernika, ez? Eta Gernikak Euskal Herriarentzat ze suposatzen duen. Eta hainbat eta hainbat eredu daude erakusten dutenak, bazken finean espainolentzako Gernika dela Espainiar Errepublikaren suntsipenaren simbolo bat, eta ez daukala zerikusirik Euskal Herriko inolako historiarekin, gehienek ez zutelako ezagutzen Gernikak Euskal Herriarentzako daukan simbologia. Picassok egin zuenean kuadroa ere bai, ziurrenik ez zuen ezagutzen simbologia hori. Eta izan ere, lehen aipatu dut Inigo Astiz eta atetik sartu da. Eta aipatzen du, artikulan aipatzen zuen gaur, bitan esaten dela, ez dago inolako dokumentaziorik, baina esaten da bitan eskaini ziola Picassok edo Eusko Gobernuari edo pertsona zehatz batzuei Gernikara edo Euskal Herrira ekartzea, baina berez ez dago inolako dokumentaziorik hori erakusten duenik, eta Picassok hitz egiten zuenen Gernikari buruz, hitz egiten zuen erregimen frankistaren kontra eta republikaren alde, eta inoiz ez zuen aipatu, behintzat ez dago inolako idatzirik erakusten duen, ez behintzat nik ez dut ezagutzen, Euskal identitate bati buruz zerbait zekienik, ez? Mendakazute gainera, da simbolo bat Madrilgoa ere bai, ez? Madrilera joaten den jendea, joaten da Gernika ikustera Espainiako eta Republikaren simbolo baten modura, eta Republikako pabiloian egontzan lehenengo aldiz erakutsia 37an. Horrek esan nahi du ez dela ikur balioso bat guretzako baliagarria dena, ez du zertan esan nahi, ez? Noski badela, guk gurera ekarri dugu, bere esan nahi eman diogu, eta guretzako badu balio bat, ez? Hala ere bai aipatu nahiko nuke, eta honetan ez naiz gehiegi orain sartuko, baina igual gero atera daiteke hizketaldian, Gernika guretzako errepresentatzen duena ez dela hizkuntz plastiko bat. Gernika guretzako errepresentatzen duena da hau. Osea, Gernika guretzako daukan balioa ez da kuadroaren ezaugarri estetikoengatik, da gure memoria historikoarengatik eta Gernikako bombardaketak gizartean sortu zuen traumarengatik eta gaur egun mantentzen den trauma badelako. Orduan, beste batzuentzako, adibidez, ekarri ditut, hauek dira zigiluak, Espainiarentzako ere bai, bada Republikaren suntsipena bat, baina adibidez, hau da bekoa emendakazutena, hau da Errepublika Txekiarra Errepublikako, garai horretan Txekoslovakiako zigilu bat, eta Gernika erabiltzen zuten bakearen errepresentazio modura simbolo unibertsal batean bihurtu dalako, ez? Ez da bakarrik guri esaten diguna, baizik eta beste batzuei esaten diena ere. Claro, beraientzako ez da gure herriaren kontra egindako eraso bat, da gizarte zibilaren kontra egindako lehenengo eraso militarra, modu askoz abstraktuago batean, eta badu bere pisua ere bai, baina ez dago gure identitatearekin lotuta. Orduan, egin zuten zer? Zibilen kontrako bomba. Esaten da lehenengo baina beste, ni bakit esaten dela, baina, baina, behintzat, normalean horrela esaten da, baina horrengatik da famatua, eta gero bakearen alegoria bat delako, eta barrez. Hau, atal honekin bukatzeko, noski ikur guztiak bezala merkantilizatu daiteke, ez? Eta merkantilizatu egiten da. Eta ederra da iruditzen zait irudia interneten topatu dut, baina Euskal Souvenirs hori Gernikalumo iruditzen zait oso esanguratsua ere, etori bai bada gai bat, ez? Sartzeko, bai. Onbilatzen nahi naizela, gogora etortzen nahi zait, Donostiako Kasilako liburu dendako paragueroa Gernika dela, baina beste kolore batzuetan, eta esango nuke, Kirsten Zelanda, tipa hau, Krepuskulo egin zuen tipa, aktoreak, hemen daukan tatuajea dela Gernikako lanpara. Baliteke. Iratuko eske mila lekutan aurkitzen da, ez? Googleen sartu nuenean, harrigarria egin zitzidan, zelako lekutan agertzen zen Gernika, eta adibidez, barne dekorazioko enpresa batean, Gernika pintatzen dizugu etxean, horrelako mural erraldoia, nik enuke nahi, Gernika etxean mural erraldoi batean, egia esan, Eta,
Hoixe, eta Gernikari buruz pila bat esan liteke, baina, bueno, bakarrik bukatzeko bai esatea, badela ikur bat, balio izan diguna historikoki, baina ere bai nire galdera dela, nire ustez, hau da nire interpretazio pertsonala, eta igual etzo deten jola zere ados, baina niretzako Gernika da ikur bat, iragan baten ikur bat da, min handia sortu duen iragan batena, ezabatutako memoria baten, ezabatu nahi izan den memoria baten ikurra, dagoena oinarritua minan eta irainean eta nolabaiteko ia gorrotuan. Eta zentzu horretan bada ikur bat balio izan duena gogoratzeko, baina zikit niretzako pertsonalki den ikur bat nahi dudana etorkizunerako. Ez dakit horretan oinarritu nahiko nuken nire etorkizuneko euskal identitatea. Baina, bueno, hori guztiz pertsonala den interpretazio bada eta eskubide osa dakazute, ezaguteko. Galdera bat, aurrekoan egin ziren, mintegi bat egin zen, basaurin jardunaldi bat emakumea eta gatazkaren inguruan, eta kartzeletan torturatutako jendeak hitz egin zuen. Euren artean, hitz egin zuen psikologo bat, bai, Oiana Barriosek hitz egin zuen, eta Oiana Barriosek aipatu zuen Istanbuleko protokoloan, Istanbul da, ezta? Istanbuleko protokoloan, horren ondorioz, asko kostatu zitzaiela biktima batzuk Istanbuleko protokoloan parte hartzea, baina gehienek behar zutena zala aitorpena. Agian, ez dakite, izan daiteke herriaren mina aitorpenik izan ez duelako herriak simboloetan sinestu behar izatea? Bai, nire ustez argi dago, azken finean, gure memoria historikoarekin bat datorrela, ez? Izan zen guda bat, izan zen kolpe militar bat, etzan guda bat izan, suntxipen izugarriak egin ziren, ez da inoiz onartu, ez da inoiz barkamenik eskatu, hildakoak oraindikan galduak daude, jende pila bat desagertu zen, esan noski badagoela hor asko, aitorpenik ez da egon, beste gatazkaren arlo askotan bezala, ez? Eta aitorpenik ez dagoen bitartean, askoz mingarriagoa da, eta horregatik esaten dut, mina gorrotua eta samina dagoela hor sartua, ez? Eta normala da, eta hainbatean beharrezkoa da, aitorpen hori noizat iritsi beharko litzakeelako. Baina bakarrik horretan oinarritu behar da, nire galdera da, eta hau da benetan nire interpretazio guztiz pertsonala, eta jende askok esan dezake, bai, horretan oinarritu behar da, ezin degulako ahaztu, ez? Nik ez dut esaten ahaztu behar denik, baina bai, etorkizunerako horretan oinarritu behar den, edo hori konpondu behar den, eta beste zerbaitetan oinarritu. Hori da nire galdera, ez? Ikurrei dagokionean, memoria historikoaren inguruan bazakatin jolako txalantzarik hori argitu beharko, ez bakarrik argitu, baizik eta hor bilatu beharko litzakeela errudunak, badakizu zeintzuk diren, baina zehaztu eta ez baldin bada zigortu behintzat aitortu dezatela egindakoa, ez? Nik uste noski baietz badagoela hor min hori, eta hori badela ere bai, Espainiar Errepublikan sufritutako guztiekin lotzen gaituen zerbait ikur honen bitartez. Hori ere bai egia da. Bai, askorentzako ere bai ikurra da. Beste esan nahi badu, baina ikurra da beraientzako ere bai, ez? Simbolak nahi eta nahi sortzen dira? Sortzen dira, esan nahi ezu... Zuk esaten dozunean simbolo aldaketa, guk ezin dugu bortxatu beste simbolo bat ekar dezala... Bai eta ez, hau adibidez, etzan Picassok egin zuenean kuadroa, berak bazekien kuadros importante egiten ari zala. Baina etzekien zenbateraino bihurtuko zen ikur gizarte eta mundu osoan, mendebaldeko mundu osoan zabalduko zen ikur bat. Nik uste ikur gehienak ez direla voluntarioak, baina batzuk bai, eta hurrengo ereduan, batzuk bai badirela. Eta sortu ditzakegu. Horrek ez du esan nahi, sortzen baldin baditugu, ondo funtzionatuko dutenik, edo guk nahi duguna lortuko dugunek horren bitartez. Eta izan ere, bigarren eredua ekarrietena Euskal Eskulturarena logoarekin lotuta. Eta Euskal Eskultura esaten dudanean, imaginatzen dezute, esan nahi dudala, txiki da oteiza, eta beraien lagun guztien kuadrilla artistikoa. Eta egia esan, badakizute ez dagoela
hiribururik erkidegoan Txillida eta Oteiza bat behintzat ez duena, edo izan nahi ez duena, hau bere zegoen Isozaki Dorren artean eta museoan, Arte Ederretako museoan depositoan utzitako artelan bat zan, okerrez baldin banago, eta horregaitik depositori bukatu zenean kendu zuten. Baina berez udaletxearekin adostu zuten kalean jartzea, garrantzitsua zalako Txillida bat izatea, ez? Hiri bakoitzak badu bat, orduan badaukagu Bilbokoa, badaukagu Donostikoa, eta noski badaukagu ere bai Gasteizekoa, hau dela artelan bat oso interesgarria, ze gainera egin bezain laster, hor dauzkazuten, ezakit ezagutzen zuten Foru Plaza da Gasteizen, eta Peñagantzegi eta Txillidak egin zuten, eta Txillidaren irudi honetan oinarritutako plaza horretan ireki eta aste batera edo horrelako zerbait ume bat erori izan, eta hil egin zan, eta orduan itxi zuten, eta eman du 20 urte itxita plazak, erabili gabe orain dela oso gutxi arte, orduan ere bai da ikur bat, faioduna, ez? Aurrera egin, akastuna, ez zuen aurrera egin nola, baita aurrera egin zuen, baina bere, horretan gehiago sartu gabe, eta gero badozkagu Oteizak, ez? Hau da, Bilbokoa, hau da, niri berezik gustatzen zait, ez gustatu berez eskultura, izek eta gustatzen zait logika, Donostikoa, Donostian non jarri zuten Otoiza horreldoi bat, justo Txillidaren parean, ez? Gutxiago izan ez edin, Txillide bat badin bazagoen badiaren bestaldean Otoiza bat jarri bartzan. Orduan, ze gertatzen da eskultura hauekin? Berriz ere nahi sartuko sakonean, ze bestela ez dugu inoiz bukatuko, gainera, igual nien ez pertsoneik egokiena honi buruz hitz egiteko, baina Oteizak sortu zuenean hizkuntza plastiko hau, gogorakarri nahi dut apur bat Malebitzekin esaten nuena, ez? Abstrakziora jo zuen, hainbat arrazoirengatik. Horietako arrazoi bat zan, badakizuten ez, behintzat entzun, eta irakurrita lan noizbait gaina saletik, Oteizak baina ez zuela euskal identitate bat eta euskal kultura baten ikurra izango zen arte bat sortzea. Eta berak asko ikertu zituen, batez ere aurre historiako adierazpenak eta berak oinarrean ikusten zituen balore batzuk edo esentzia batzuk errepresentatu nahi izan zituela bere artean. Eta hala ere aukeratu zuen hizkuntza abstrakto bat. Eta horretarako hainbat arrazoi daude, batzuk historikoak, garai horretan adibidez, oso internazionalista zen hizkuntza bat zelako, eta naiz eta bertakoa izan kapazitatea zeukalako berustetan beste leku batzuetara iristea, baina ere bai, nire ustez, zeukan puntu hori Malebitzekin aipatzen nuena, ez? Sala irekia zegoela ere bai, bakoitzak bere interpretazioa edo bere isla bertan jartzeko. Eta zentzu horretan baziren zentzu indartsu bat zeukaten simboloak, eta gainera, hau da Rekalde aretoan orain dela urte batzuk egintzan erakusketa bat, deitzen zen 70ko laborategiak, eta erakusketa polita izan zen, bertan ikusten ziren artelan gehienak, edo asko zirelako artistek 70 hamarkadan musikariekin, idazleekin, herri mugimenduekin eta bestelako mugimendu antolatuekin beraiekin egindako kolaborazioak, kartelak egiteko, panfletoak egiteko, denetariko laguntza artistikoa mugimendu herriko joiek aurrera ateratzeko eta hoiei ikusgarritasuna emateko, ez? Eta erakusten zuena da, 70. hamarkada horretan artistak nola zeuden konprometituta hainbat mugimendu ideia baloreekin, eta oso gauza naturala zen artisten funtzioen artean zegoela bat zala ikurrak sortzea bere gizartearentzako eta bere gizarte mugimenduentzako, ez? Eta 70ean mantendu zen, 80ean aldatzen joan zen, baina 80ean adibidez badaude kolaborazio oso ederrak bideoartista eta musikarien artean bideoklipak egiteko, nahiko esperimentalak, traketxak eta maitagarriak diren bideoklipak, eta baina oraindik ematen da lotura hori, ez? Eta geroan hori pixkanaka orain aipatuko dugu desagertzen joan zen. Baina batez ere gertatu zena eta interesatzen zaidana, eta hemen beste anekdotatxo bat. Beste gunean nengoela San Mamesetik gertu ikusten zen eraikin hau, ezagun egingo zaizuena, kale bukaeran, eta ondoan neuzkan semaforoan itxoiten,
hiru lagun, etxirenak bilbotarrak, etorri zirenak Bilbora egunan pasa, baina ingurukoak ziren baitekoak, baina ez bilbotarrak, eta batek esan zuen, ¿qué edificio es ese? Eta besteak esan zion, el gobierno vasco, eta esan zion, no, el gobierno, ese no es el del gobierno vasco, ese es el de la universidad Emantasa Alsasu, esan zion, hola, botata. Eta, nahi kriston graziak intzidan, alde batetik nahastea, ikurrak dira horren antzekoak, ekarri zut hemen, legebiltzarraena, gainera esan zuen, gobierno basko, etzuen esan legebiltzarra, esan zuen gobierno basko, baina legebiltzarra esan nahi zuen. Eta, karo, ondoan jarrita igual ez dira horren berdinak, baina badago antzekotasun bat, ez? Badago nolabaiteko errepikapen bat formetan, ikurretan, eta hau da, instituzioetan, karo, gertatu zan herri mugimenduekin bat egiten zuten artista hoiek egindako lan hori, momentu batean instituzio berriak sortu zirenean Euskal Herrian, instituzio horiek hartu zutela edo gonbidatu zituztela artista horiek ikur berriak sortzeko instituzio horietarako. Orduan, gure instituzio gehienek dauzkaten irudiak dira txillidak egindakoak, baina proportzio oso altuan. Legebiltzarrekoa ez, legebiltzarrekoa Basterretxearena da, eta hau da legebiltzarraren barnean dagoen eskultura bera, Basterretxeak egindakoa. Baina hizkuntz lenguai oso antzekoa daukate, ez? Eskola berdinekoak dira, logika berdinarekin abiatzen dira, naiz eta desberdintasun bat badagoen, ze Basterretxearena berez figuratiboa, zuhaitz batetan oinarritzen da, eta nolabait zuhaitz horren ikurra ikusi ezakegu Gernikako arbola berriz ere, ez? Baina, orain azalduko dizuete, baina lehenengo jarriko dizuet hauek dira txillidak egindako logoak. Eta ez dira gutxi ikusten dezuten moduan, eta gainera oso gauza desberdinenak, badaukagu EHUrena, badaukagu Donostiako Orfeoiarena, badaukagu Gestorasekoa, Kutxakoa, dela banku bat, nuklearren kontrako denetarik dago, ez? Eta ikusten dezute zenbateraino, Euskal Arte horren identitatea sortu nahi zuen Euskal Arte hori bihurtzen da nolabait beste puntuko beste alde batera jotzen du, iristen da beste muturrera, eta bihurtzen da nolabait alde batetik ustutzen den simbolo batean, zeia berdin dio Orfeoia den edo den Kutxa, bihurtzen da errepikakorra den hizkuntza bat besterik gabe, hizkuntza horrek esan nahi du Euskal Herriko logoa, eta gero beste alde batetik ere bai bihurtzen da nolabait homogeneoegia den irudi bat, ez? Ez duena erakusten Euskal Herriko dibertsitatea, badirudi Euskal Artea dela hau, eta Euskal identitatearen adierazpena dela hau. Da abstraktoa, dauzka hutsunearekin egiten diren jolasak, txuri beltzekoa, dauzka marka batzuk, ez? Eta berez, hauek erreskatatu ditut artista bati esker, dela Ibon Aranberri, eta Ibon Aranberrik egin zuen lan hau dagoela Guggenheimeko bilduman, eta hor sartzen diren kontersan guztiak ere bai, ederrak dira, eta egon gintezken orduak buruz hitz egiten, baina Ibon Aranberrik aurkeztu zuen pieza hau deitzen da Horizons, inglesez ere bai, eta egin zuena izan zen bildu irudi guzti horiek, eta banderinetan bihurtu, festetako antzeko banderinetan, eta zintzilikatu Guggenheimen barnean. Pieza oso ederra da nire uste, ere asko gustatu zitzaidan. Ironia puntu sarmangarria du, eta horretaz gain, ekarriat ere bai, erakusten duelako belaunaldi aldaketa bat, eta artearen funtzioaren eta ikuspegiaren aldaketa bat dela. Txillida eta Oteizaren belaunaldian simboloak sortzen ziren, eta bilatzen zen euskal identitate baten simboloak sortzea, eta urrengo, ez da urrengo belaunaldia, tartean Txomin Badiola dago, baina hori saltatuz. Urrengo belaunaldira iritsita dela Ibon Aranberri, Asier Mendizabalen belaunaldia, arteak beste logika bat hartzen du, dela ez dituela irudi berriak ekoizten gizarte baten identitatea adierazteko, baizik eta Ismael Mantelak beste gunean libroen aurkezpenean esan zuena, eta gero horrela nahi baizu eztabaidatuko dugu. Baina arrazoi handia zuen artistak nolabait hartzen du, pausu bat atzera ematen du, eta soziologoaren papera hartzen du. Eta egiten duena da identitate horren eraikuntza aztertu. Eta hori nola egin den simboloen bitartez, eta simbolo horiek esan nahi dutena, nola irudiaren aldetik ikuspegi bat eman gizarte horren izaeraren eraikuntzaren gainean. Baina ez du berririk sortzen, ez du identitate berri bat proposatzen, egiten duena da, egin dena aztertu eta egin denaren gaineko ikuspegi kritikoa eskaini. Noski eskaintzen duela zerbait berria, baina ez da irudi berri bat guztiok elkartu behar gaituena, baizik eta irudi horien gaineko ikuspegi kritiko bat.
Orduan badirudi 2000 urtea iristen garenean edo 80ko hamarkadako bukaeran arteak galtzen duela nolabait galdu edo utzi, ez galdu zentzu txar batean, baina beste funtzio batzuk hartzen ditu eta uzten du ikur gizarte oso batentzako izan bar diren ikurrak sortzeari, badirudi hori gertatzen dela. Baina justu aldi berean, iristen gara, 3. elementura, eta bai gainetikan pasako dela, zenetaz bai egon naitekela orduak hitz egiten, eta edela, justo badirudienean arteak ezin duela ikurrek sortzen da Bilboren marka berria, ikur berria dela Guggenheima. Eta Guggenheimak daukan gauza oso berezia dela, hau bai dela guztiz ustutako simbolo bat, ze da museo bat artearentzako eginda, baina transmititzen dituen mezuak ez daude inolaz ere lotuta, ez artearekin, ez identitatearekin, ez euskal identitatearekin. Transmititzen dituen mezuak daude lotuta kapitalismoarekin, globalizazioarekin, eta nolabaiteko lekukotasuna galtzearekin, ez? Bertakoa izatearen izaera galtzearekin, zeda museo frankizia bat, Amerikar batek eraikina, bai, eraikin ikusgarri batean, baina edozein lekutan munduan egon zitekena, eta izan ere oso antzeko eraikina edo dela munduan beste inon, ez? Eta Guggenheim ikusten dugunean, eta hori badakizute ziurrenik bilbotarrak baldin mazarete edo bilbotik biltzen mazarete, Guggenheim ikustera jendea etortzen da eraikina ikustea, ez barruan dagoen artea ikustea, ez? Eraikina da bera simbolo bihurtu dena, baina simbolo bat ez duena, naiz eta azkeneko galdetegietan bilbotarrek kontsideratzen zuten Bilboren ikur nagusiena Begoñako amatxoaren aurretikan eta atletiken aurretikan Guggenheima zela, arata guztiz ere bada ikur bat ez duena Bilbori buruz gehiegi transmititzen, ez? Eta dakizuten ez gainera, badu transmititzen du, baina transmititzen duena ez da identitate oso bertakoa. Eta gainera, badau beste ezaugarri bat niretzako oso interesgarria dena, eta ez dena bereziki ezaguna dela Guggenheima izan zela munduko lehenengo eraikina copyrightarekin. Orduan, gure simboloa da, bilbotarren artean sartu banaiteke, baina aldi berean ez da guria. Ez da guria ezin degulako erabili, ezin dugu komertzializatu, ezin dugu erakutsi da eraikin pribatu bat, esaten dudan bezala, munduko lehena copyrightarekin iruditzen zait oso esanguratsua. Eta badago pasarte bat ere bai, artearekin lotuta, baina badukala alderdi bat oso ederra, dela Guggenheima sortu zenean, bada artista bat Bilbon deitzen dara Fausto Grossi, italiarra da, eta artista izateaz gain, artista gehienak bezala, ez denez bizi bere arteaz, dauka denda bat produktu italiarrak saltzeko, eta horien artean pasta egiten du. Orduan, Guggenheima sortu zutenean, izan zuen ideia zoragarria zala, pasta egingo zuela Guggenheimaren formarekin, eta salduko zuela bere dendan. Eta gaina egingo zuela proiektu artistiko gisa, ez? Nolabait ere bai, komertzializazio horren kritika egiteko, baina aldi berean, bere dendan saltzeko, ez? Egin zuen pasta, hemen daukazutena, eta irudia bilatzen oso zaila da. Ze, gertatu zena izan zen, Guggenheimek salatu zuela, eraikinaren gaineko copyrighta zeukalako. Eta ez dakit azkenian isuna sartu zioten, baina kriston isuna sartu nahi zioten, gainera nahiko lotxagarria zan kontua, azken finean bada multinazional bat. 20 metroko denda bat daukan tipo baten kontra, Guggenheimaren pasta itxura egiteagatik, baina tipoak erretiratu barri izan zuen pasta guztia bota eta irudiak ezin ditu banatu. Orduan, hau da aurkitzen den irudi bakarra, artikulo bat idatzi zuelako Ricardo Antonek El Diario noni buruz orain dela 3 urte, eta orduan lortu zuen argazki bat berreskuratzea, baina ez dute beste argazkirik topatuko. Gure irudia da, baina ez da guria. Aldiz, bada Volkswagenek Guggenheimi ordaintzen baldin badio anuntzio bat Guggenheimen grabatzeko. Eta izanen ni praktikak egin dituen Guggenheimen, eta ni bertan nengonean Bollywoodeko pelikula bat grabatu zuten Guggenheimen. Ordainduta, eta orduan, ere bai bada nolabait Indiako ikurra, ez? Edo izan daiteke, ordaintzeko preso baldin bagaude. Orduan, hau da gure azken ikurra. Eta bukatzeko, Gibel Solas gisa, ideia pare bat ez direnak ondorioak, baizik eta kontrakoa dira, igual galderak. Eta gogoetak dira, eta ez daukat bat ere argi, gogoeta interesgarria diren edo ez, baina nik bat kadako ditut. Lehenengoa niretzako da, arteak identitate bat sortzeko orduan,
identitate komun bat sortzeko orduan, ze funtzio daukan gaur egun. Eta esango nuke, lehen esan dut, igual jaz daukala funtzio hori, baina ez da egia. Nik uste dut, gertatzen dela funtzio hori konplexuagoa egiten dela, identitatea ere bai konplexuagoa delako. Identitatea ez da identitate nazional bat soilik, baizik eta da identitate transversal bat, hainbat elementuk zeharkatzen dutena, ez? Orduan, badira artista asko, eta karritut eredu batzuk, beste gabe iruditzen zitzaidalako sartzen zirela ereduen barnean, ez? Esaten ari nintzenaren barnean, hau da, Zuharri Iruretagoienaren lan bat, eta egin batean lantzen duena da sexualitatea eta generoa, dela identitate bat ere bai. Edo, hau dela senyora Polaroiskaren lan bat, deitzen dena Pilota Girls, eta da emakume pilotari bat pilotan jolasten kalean, espazio publikoan, eraikin publikoen kontra pilota botatzen, ez? Orduan, karo, honek ez du hitz egiten identitateari buruz? Asko hitz egiten du identitateari buruz, ez? Gertatzen dena da, ez duela bilatzen, ez honek, talde oso batentzako irudi orokor bat sortzen. Guztiz kontrakoa egiten duena da, talde horren barnean dagoen aniztasunaren irudi desberdinak eman nahi ditu, ez? Eta irudi horiek aztertu eta irudi horiek aurkeztu. Orduan, identitatea hor dago, identitatea hor dago, baina igual ez dago identitate nazional bat, edo identitate, kasu honetan adibidez, ze pelota oso lotua dago azken finean, pelota bada euskal identitatearekin lotzen dugun zerbait, baina, klaro, gizonek jolastuta, ez emakumeek jolastuta, orduan bada identitarioa, baina adibidez Euskal Herriko identitatearekin lotzen diren gizon asko, ez ziren eroso egongo euskal identitate, horrako euskal identitatearen adierazpen batekin, ez? Beste batzuk bai, baina batzuk ez. Eta azken eredua, da June Crespo, eta adibidez, June Crespo azken finean egiten duena da, eraikuntza artistiko bat, ezaugarri estetiko batzu dituenak, aurrekoetan ez eta aipatu ezaugarri igual estetikoagoak direnak, esperimentalagoak, baina noski bedaudela ere bai. Eta horrera bai berak askotan generoa eta generoaren errepresentazioa lantzen du, eta hori ere bai bada identitate bat azken finean, ez? Baina ez da identitate bat jende guztiaren, ez dakit, jende guztian globatu nahi duena, irudi homogeneo bat eman nahi duena, bezik eta igual kontrakoa nahi duena da zabaldu. Eta hori zergatikan izan daiteke, alde batetik artea funtzioz aldatzen delako, baina ere bai, eta hemen botako dut nire hor dagoa, gaur egun nire ustez badagoelako, nire ustez ez, badago gizartean aldaketa funtsesko bat, eta da alde batetik da sarea. Baina ez nuke esango bakarrik dela sarea, baizik eta esango nukela ere bai badela irudikatzeko metodoen aniztasuna. Hau da, lehen aipatzen genuen, nik 18 urterekin institutua bukatu eta 5 lagunekin Parisera junginen argazki kamera batekin, gurasoek utzi zigutena, eta kontu handiz, karrete batekin 24 argazkikoa, ez? Eta gaur egun juten dira, bigarren hezkuntzako ikasleak bidaian, eta 5 ikasle doaz, eta daramatzate 8 kamera. 5 bakoitza bat mobilean, eta gero beste 3, gehienetan beraienak direnak, 100 euro balio duten kamera izugarri bikainak, eta ateratzen dituzten 1200 argazki 3 egunetan, ez? Eta gaur egun irudia harrapatzea, sortzea, ekoiztea, eraikitzea, guztion eskura dago. Eta lehen hori etzegoen guztion eskura. Orduan, egin batean, arteak nire ustez bai galtzen duela funtzioa gizarteari irudiak eskaintzearena. Ze hori guk egin dezakegu. Eta ez da bakarrik sortu ditzakegula, baizik eta gainera guk sortu dezakegula gure identitatea dena propioa, eta hori egin dezakegu adibidez sarearen bitartez. Eta egin dezakegu atera ditu 1200 argazki horietatik aukeratuz 20 emango dutena guk nahi dugun irudia, zehazki, hau da, olako Instagramiko faltsu bat, zenik ezakat Instagram orduan ezin nuen jarri, Instagram. Baina, adibidez, nire ikasleek gehienek daukate, eta ikusgarria da nola bilatzen dituzten argazkia proposak, beraiek nahi dutena adierazteko, horreko ostegunean egin zuten juergaren idudi hau pertsona honekin topatu zirenekoa, besteak ikusteko honekin topatu zirela, eta guzti hori oso eraikia da, ez? Orduan, hori bakoitzak, bere identitate propioa, transversala dena generoa, dena klasea, dena arraza, dena kultura, dena gauza asko direnak, bakoitzak eraiki dezakegu beste espazio batzuetan. Orduan, arteak nolabait, igual, galdu du bete behar hori, eta beste bete behar batzuk izango ditu. Eta ez da ez ona ez txarra, baina nik uste bai baduela eragin bat, dela arteak nolabait funtzio hori usterakoan,
funtzio askoz ere diskurtsiboago bat hartu duela, eta askoz ere gehiago oinarritzen da bai bere berezko hizkuntzan, bai teorian, eta teoriari egiten dion erreferentzian. Eta horrikein batean sortu du banaketa bat gizartea eta artearen artean, eta jende askorentzako gaur egun artea ulertzea asko zailagoa da. Ez delako oinarritzen irudian, baizik eta diskurtsoan. Orokorrean hitz egin da, Eta ja bukatzeko hau da nere ustez irudiaren paradigma aldatzen duen eredurik politena Euskal Herrian. Bueno, bi hauek jarriko ditut zuzenean elkarrekin. Orain dela gutxi arte, Sarriarandia guretzako zen ikur bat. Etzan benetako irudi bat, etzan pertsona erreal baten irudi bat, zan ikur bat, eta Jarrietxearen irudiarekin batera, uste den guztiok ulertu dugula, ez da saldu behar, ez? Eta nolabait Sarriarandia etzan pertsona erreala. Bagenekin existitzen zala, baina ez genuen bera adierazten zuen inolako irudirik, ez? Eta oraindikan jarraitzen genuen ikurraren ideiarekin, delatxearen ideia da, ikur bat, sarri ez da bakarrik sarri da, ikur bat, gure gizartearena, gure historiarena, gure... Eta aurten izan da, ez? Agertu zain beste irudi hau. Eta niretzako irudi hau izan zen benetan ederra irudi gisa, gertakizun historiko gisa, baina ere irudi gisa, hau da, poteoan jongo den gizon bat, argazkiak edatu du, eta gero bere lagunek jongo da pote batzuk hartzera, eta gero eseriko da parkean, eta da pertsona bat, da pertsona bat, bizitza bat duena, eta gainera, Kuban dagoelako, eta Kuban hori ez da errealitatea, baina gongo balitz, ez dakit, Mexikon, izango zuena bere mobila, aterako zituna bere argazkiak, eta izango zuena bere Instagrama, eta izango zuena bere representazio propio, eta izango zen bere irudia eraikitzen duen pertsona bat, ez ikur bat, ez? Eta iruditu zitzaidan, zala aldaketa horren izugarria, irudiaren adierazpenaren aldetikan, badela nire ustez gertakizun, irudiaren aldetik gertakizun importanteena, da Sarriarandiaren argazki zoragarri hau. Hau edo beste edozein pare bat atazizkioten eta biak zirenarakoak. Orduan, horrekin igual bukatzeko nire aldetikan luzaroko txapa. Ezakit gehiagin luzatu nahi zen, baina gira esan hasi naiz eta... Gara, eskerrik asko, Aizea. Placer bat. Bueno, hau ez da etxera jungo garela orain, baizik eta orain ingurua hasiko dugula eta galderak egiteko aukera izango dugula. Mikrofonoarekin egingo dugu streaming bidez ematen ari garelako, beraz, ez dakit, baina igual mobi hartuko dut norbaitek mehatzaleak etiketarekin botan nahi baldin badu galderaren bat, bagian igual zaretik etordak iguke zerbait probatuko dugu lehenengo aldiz. Gaitz egin dugula zaren inguruan. Azkenean aipatu duzunaren hildora, eskerrak eman nahi dizkizu talde batetik gonbidapena gaur etortzeko gonbidapena onartzeagatik eta beste talde batetik zikloaren amaiera honetan egin dozulako ondorioetan hartu dozulako apurtxo bat saio guztietan zehar ateratzen jundiren ideiak nahi gabe atera dira egin dituzun irakurketa horretan alde batetik zaren kontua, zaretaz hitz egin genuenean tankerako kezkak ateratzen zirelako, Lutxo egon zanean egiten performantzea bebai Guggenheim fenomenoaren inguruan hitz egiten zuen, literaturaz eta ez dakit guztietan atera transversalidadearen kontua eta era berean bat egiten zuelako hasiera batean mehatzaleaken planteamenduarekin zirela disiplina pila bat, baina disiplina guzti horiek transversalidade batekin lotuak egon behar zirela. Eta lotu dituzu, ez dakit nola egin duzun, baina azkenean dana lotu duzu. Agian artearekin horrenbesteko lotura ez daukana, badaukana, baina hasieran aipatu dituzun adibideen artean, egia da, parada eman digula hausnarketa egiteko hemendik kanpo, eta hor konturatu garela, Belakoren adibidearekin, esate baterako eta musikarekin, zelan Gernika izan daiteken Euskal Herritarrontzat ikur bat, ondo esan duzun bezala, espainolentzat ez dana, eta gian horregatik espero genezakela Belakok euskaraz kantatzea, baina gian hori, eta gero konturatu gara guk geuk gure buruari kritika eginez, Belako jarriko bagenitu euskal sortzaileen panorama horretan iparraldeko sortzaileak ere aintzat hartuta, agian konturatuko ginateke Belako oso talde modernotzat daukagula, eta ia da talde modernoa dela, baina agian kritikatzen ditugula hegoaldeko ikuspegi batekin eta ez Euskal Herriko osotasunaren ikuspegitik.
Eta hori da gure aldetik bebai egin dugun kritika musikara konturatu garenean kritikatzen ari ginela bideo bat gure prismatik ere. Bai, nik gainera, kritika baino gehiago niretzako deigarria da. Ez da, aldi berean, Belako sortu zenean, beste egunean Belakoren kontu ateratzen ere bai, liburuaren aurkezpenean, eta bazan jendea esaten zuena, eta nien batean ados nago, Belako sortu zenean ere bai, bazela apurketa bat, nolabait, Euskal Herrian emantzan musika mota batzuekin, eta zentzu horretan jende asko gustura hartu zuela, eta nik uste askotan ez dela horren beste kritikatzea da ingelesez abestea da errealitate bat hor dagoena. Eta aztertu behar duguna da zergatikan egiten duten, ez? Eta nik ere bai hori zentzu horretan ez da horren beste kritika baizik eta digarri egiten zaidan zerbait, baina lehen hori komentatzen egon garenean hori bai egia dela esaten genuela Euskal Herriko panorama guzti hori hartu eta behar bada ekartzen dutena ez dela horren modernoa, baina horregatik ez dela egiten konparaketa hori Euskal Herri osoarekin, ze Belako ez dago gonbidatuta Euskal Herriko taldea bezala, baizik eta Espainiako talde bezala. Bertan ez dago, guretzako Euskal Herria representatzen da Euskaldun bakarrak diralako bertan, eta guretzako hori representatzen duelako Gernikak. Baina beraiek ez dute gonbidatu, ez dituzte gonbidatu Euskaldunak direlako, gonbidatu dituzte Espainolak direlako. Orduan, klaro, hor konturatu gara gu ere bai, ez noski. Orduan, nola konparatu iparraldeko musikarekin adibidez, margen horretan iparraldeko musika sartzen ez denien, ez dira Espainolak. Orduan, ez da sartzen musika testuinguru horretan, ez? Bueno, norbaitek alderarik baldin badauka? Edo komentarioak, edo... Bueno, animatuko naiz, pixka bat. Jendea animatzeko ere bai, ez? Nei, hiru simbolo hoien artean, hiru simbolo edo epe ezberdin horretan aipatu dituzun hiru simbolo hoien artean, irutzeza daola izugarrizko aldaketa hirugarrenea. Aurrenengo bilak, nire ustez behintzat, oso ia espontaneo batean gizarteak horrela, era oso abstraktuan esan da, edo gizarte zibilak bere egin ditun bi simbolo dira, bai Gernika eta bai 60ko hamarkadako eskultura edo horren inguruko gauza horiek, ez? Datoz gizarte movimentotik eta gizarte movimento horiek indue bere. Baina hirugarrena simbolo hori ez da horrelakoa, simbolo hori ziaro ezberdina ikusten dut, eta da simbolo, ez zago gustatzen inposatua hitza, baina bai, planifikazio boteretik datorren, planifikazio batetik datorren gauza bat. Hala ere, pentsatzen da pixkanaka kalatu dula eta aidala jendia bere egiten baita ere, ez? Eta pixkat Bilboko gizarteak ere egin du bere gauza bat, adibidez, ez bakarrik Guggenheim, hasik eta pupi dalako hori, ezta? Eta bihurtu du oso bilbotarra, eta, pixkat harrigarria baldin bada ere horrela izan da. Baina nik uste badaola ezberdintasun nabarmen bat, ezta? Pentsatzen dut Euskal Herriko gizartean norabide batea zijoala, eta garai batean, 80ko hamarkadan, norabide horrekin puskatzeko, era kontziente batean, sortu dala beste simbolo bat, eta beste simbolo horrek simbolizatzen du, simbolizatu nahi zuena, ezta? Alde horretatik, arrakasta handia lortu du gerik horrekin, ez? Niretzat, Guggenheim arrakasta izugarri bada. Ze, egintzanarako, balio du. Bai. Datu bat, 10. urte aurrena bete zutenean, inkestatzuk egon ziren eta etxe ongoian, Guggenheima. Ez. Horregatik sortu zuten kanpaina gu izenekoa. Bai. Guggenheim gu. Bai. Eta horren ondorioz gero sortu zen identitate lotura hori, Bai, hasieran bazegoen hor nahiko goian, baina atzetikan, adibidez atletik asko aurretik zegoen. Baina izan zen uste, eta 15. urte urrenerako izan zela ja lehenengo postuan jarri zenian. Eta ni guztiz nago zurekin, ez da torleku berdinetik eta ez dauzka helburu berdinak. Eta horregaitik ere bai bada asko zutsagoa den simbolo bat, ez? Baina bitxia dena da, arrakasta triste eta handia izan duela, ez? Azken finean, triste esatetz, azken finean bai lortu duela gizartearentzako
bilbotarrek bere egin dute, bilbotar gehienek bere egin duten bezala industria guztiaren suntxiketa eta irudi berri baten sorkuntza dela irudi askoz ere modernoago, garbiago eta distiratsuago bat, ez? Ez zentzu berenean, baina... Baina nire duda da, euskaldunen simbolo izatea aliatuko da, ezberdina da besteekin konparatuta, ez? Nik ustean dut euskaldunak asko zera, ez Bilbot, baina bai bestiak lortu duela euskaldunen identitate hori, baina honek ez du lortu baindik behintzat euskaldunen identitatea, baindik Bilbon bakarrik sartu da. Baina, bueno, pentsatzen dut kanpainen saion beharko deula hori lortzeko ere, baina, bueno, momentuz behintzat euskalduntasunaren identitatea ez dut uste lortu denik. Ez, gainean ikuste dut, igual ez dela ikur bat bezala sartu dut, baina igual ikur bat baino gehiago marka esan barko genuke. Ze berez dago modu oso ekonomiko kapitalistan planteatua horrela eta konbentzitzeko asmoarekin. Ikurrek normalean izaten dutena da espontaneagoak direla, esaten zenuen bezala eta beste bi kasuetan ala gertatzen zen, eta esaten nuena Picassok adibidez ez zuen ikur bat sortzeko asmoa. Bazuen artelan bikain bat sortzeko asmoa, baina ez gizarterentzako ikur bat zan bat sortzeko asmoa. Ziur nago gero oso pozik zegoela horrekin, baina ez zan bere helburu nagusia hori egiten izanean, ez zuen hori uste. Prozesu askoz konplexuagoa izan zen, eta aldiz Guggenheim bai izan zala goitikan sartutako zerbait helburu horrekin, eta zentzu horretan bai arrakastatxua, ze gainera beraiek hartu zuten sorpresa, erabaki zutenak Guggenheim sortuko zela, ez zuten uste horrelako arrakasta izango zutenik, eta askotan esan izan dute, ez? Uste zutela askoz txikiagoa izango zala, eta identifikazio maila, eta hiriaren aldaketa. Baina, bueno, izugarrizko sorte izan zuten hortan, oso ondo atera zitzaien. Eta egia da, euskaldunen, nik uste ez dela euskaldunen ikurra, baina ez dakit zein den euskaldunen ikurra, badaude hainbat ikur gaur egun, baina ez dakit esaten zein den euskaldunen ikurra gaur egun. Denena iparralde Nafarroa, Erkidegoa, Bilbo Donosti, Elizondo... Ez dakit ikur bat dagoen, ez dakit egon behar den ikurren bat. Igual ez da egon behar ikur bat denentzako, igual ikur asko egon behar dira, ez? Baina ez dakit. Hori da, ezakat bat ere argi, hau da. Baina ados nago, ez da euskaldunon ikurra, baina zo zer bat da. Eta gainenik esango nuke ikur edo marka, nahi badezu, konpartitua dala. Esango dut, jonik horatzen naz, zabaldu zutenian, Newsweek aldizkariak eskaini zion portada osoa, eta titula zen, bihitz, Bravo Spain. Orduan, nik uste kanpoan, ez da euskaldunon ikur bat edo marka bat, baizik, eta espainolen marka bat. Orduan guk hori konpartitzen dugu, eta nik uste irudi hori, kanpoan hegemonikoa dena, eta bakarra, azkenian gugan be eragiten du. Orduan nik uste hori ere nahiko lausoa da, ez da? Egia da guk euskaldunok eta bilbotarrok, nik ez dut uste horren beste geuretu dugunik, baina zeo zer bat dugu, eta egunero eragiten gaitu. Eta ere gehiago, ez dakite, nik uste adibidez Gotzonen lehendabiziko eleberrian tensio hori agertzen da, ez da? Eta literaturan hori, euskal literaturan behintzat, eman da. Eta eman da tensio dialektiko moduan, ez da? Eta pues, nik esango nuke euskal idazleek agertu dute errelatu distopia bate moduan. Baina gero azkenian aitortu gara, eta hori handeka larreak oso sonda saltzen du, galdu dugu. Hor dago, porrot baten kronika. Eta beste errelatu hori nagusitu da, argi eta garbi. Eta gure oso bazterreko gelditu. Bai, guztiz. Bintzat komunikazioan. Bai, guztiz eros nago, bai. Badaukagu beste galdera bat, bitartean streamen bidez jarraitzen gaituen pertsona batena, Xabier Landabideak galdetzen dizu. Euskal identitatearen ikur irudi berriak atzera da aurrera begira eraikiko direla uste duzu, Aizea? Azteko ezakiti eraikiko diren. Berriak eraikiko dira, baina ez dut uste berri bakarra izango denik, hori ziur. Eta nik nahiko nuke aurrera begira eraikitzea, baina horren prozesu zorizkoa da ere bai ikurren sorkuntza,
ez dakitala erantzuten. Uste dut egia dela, nik nahiko nuke aurrera begira egitea, horrek ez du esan nahi iragana ahaztu behar denik, baina bai gustatuko litzakela proiektzio bat egotea, ez? Baina aldi berean egia da ere daukagun iragana oso astuna dela. Eta gainera lehen aipatzen genuen bezala ez dago konponduta, ez? Eta horrek uzten du zama bat, orduan horren zerbait egon beharko da ziur. Baina nik bai nahiko nukela batzutan iruditzen zait zama hori gehiagizkoa zaigula. Eta ez dakigula aurrera gehiagi begiratzen. Eta horrekin ez dut astea esan nahi, azken finean historialarian ez ni gehiagi astekoa, baina bai iruditzen zait historia eraikitzeko azkenian ere bai aurrera begirada bat egon behar dela, ez? Nik nahiko nuke aurrera gehiago begiratzea, baina bueno, ez dago inola zen ere esku, eta zaila iruditzen zait zehaztea. Horra, rapatzera junda, Xabi. Nik neukan mikroa lehenago barkatu. Ni hau jaleo bat iruditzen zait, simboloena iruditzen zaitu munduan dagoen malabarismo horik zaiena, ze simboloak airera botatzen dituzunerako ja transformatzen dute esan nahia, eta beste eskura erortzen dira guztiz berrinterpretatuta, ez? Baina aipatu duzuenean, ez dakite, bizkate kontra egitearren, olakotan bisitasun bizkate ematearren, Picassoren Gernikaren kasua eta Guggenheimen kasua oso ezberdinak direla, noski ezberdinak dira, pentsatzen dut, garai historiko oso diferentetan sortua direlako, baina gobernu batek eskatutako lan bat da, bai bata, bai bestea. Bueno, gutxi gora bera esan dezagun horrela, simplifikatzen. Eta uste dut, Picassori eskatu bazitzaion izan zela bere garaiko geri zelako. Hau da, Picassori eskatzea kuadro bat, esan nahizun, artea garrantzitsua zen garai batean, zuk zeneukala kartarik importanteena erakusteko eta horrekin irabazteko partida, ez? Eta uste dut, hori Guggenheimekin gutxi gora bera ariketa berdina egin zen, baina garaiko tresnekin, hau da, kapitalismo betean eta kontestazio horik gabeko proposamen mundial batean, hau da, ez egon kapitalismoaren kontrako eredu bat, ez? Eta uste dut, guzti honen atzean pixka bat agona da nork agintzen duen, funtsean. Simboloek esan nahi dute, esan nahiak ezartzen dituenak esan nahi duena. Horregatik uste dut, akaso egoera kontestatu batzuetan, simbolo batzuek bildu dezakete jendea, justu kontestazio bat dagoelako, beste eredu bat proposatzen alderako, kontestaziorik ez dagoenean, kapitalismo era bat ezarritako mundu honetan, segurazki simboloak eraiki ditzakeena da markak eraiki ditzakeena. Uste dut pixkat abstrakto gelditu zaidala, baina ulertu aldi moduzu zerbait zorionak. Ez dakit Ismaelek erantzun nahi duen edo nik... Ez que esaten zu Gernikari buruz gehiago dakizu hortere gontzara pixka prestatzen nahi eta nik emango dizut nire uste egin batean arrazoi daukazula, enkargu bat izan zen eta Picasso egin zitzaien enkargua garai horretan artista errekonozitua eta ezaguna zelako eta gainera Errepublikako gobernuak nahi zuelako Frantziako herria bereganatu, herria eta gobernua bereganatu bere aldera jartzea eta horren bitartez azken finean ere bai esaten dugulako, espainolek esatu dute Picasso pintore espainola zala, baina Picasso frantzesa, zeraman Frantzian bizitzen 10.000 milioi urte Gernika margotu zuenerako, ez? Eta zentzu horretan frantziarrek frantses gisa sentitzen zuten, bertako gisa sentitzen zuten, ez? Uste badagoela desberdintasun bat dela Errepublika garai horretan zala galtzen ari izan gobernu bat, etzan irabazten ari izan gobernu bat, etzan boterearen gune bat, eta egia da arteara bilena izan zuela, jendea bere aldera bere ganatzeko, baino eta Picasso hautatzearena oso etzala zorizko kontu bat izan, baina ez dut uste zegoela botere posturik handienean horretarako, eta gainera badago ere bai berezitasun bat Gernikarekin dela, Picassok normalean ez zituen gai politikoak margotzen, salbuespen bat da bere lanean. Errepublikak egin zianean enkargoa, ni ziur nago ez zuela horrelako lan bat espero. Ze berez hasi zenean Picasso lehenengo bozetuak egiten, okerrez banago zan, ez dakit zezenketa irudi bat zan, edo emakume baten representazio bat zan. Eta bera etzegoen konbentzituta, eta gero gertatu zen Gernikakoa eta Gernikakoa egin zuen, baina Picasso normalean bere lan artistikoetan ez zeukan horrelako, gai historiko baten irudikapena ez da oso gauza arrunta bere lanean, ez?
Orduan ikuste zori gehiago egontzala hor. Hau da nire interpretazioa eta esaten dudan bezala nien naiz gainera Gernikan bere garapen historikoan espezialista. Eta gero uste, berez, beste gauzatzu gaipatzen zenuen gaur ere, ez dakigula nolakoa izan zen erantzuna garaikoa, eta berez garaiko adituek eta artistek eta zuk jartzen zenuen oso ondo, Picasso gustatzen zitzaienei, pila gustatu zitzaien, eta Picasso gustatzen zitzaienei, zitzaien bat ere gustatu. Etzan egon aldaketarik hortan. Baina gero izan zen bidaiatzen hasi zanean benetan oso ezaguna gintzala, ez? Nik uste, ze bidai asko egin zituen Inglaterran lehenengo, Europatik ez dakit besteleko, eta gero estatu batuetan. Hori da nik dakaten ideia, baina igual Ismaelek hor... Bai, por alusiones edo nola esaten da. Dartzen duzuk hasieratik erantzun. Markatu nora. Bai, bueno, da, Gernika zan porrot baten historia. Eta ez arrakasta baten historia. Horretan nik oso ezberdin ikusten dut, ez? Azkenean porrot baten historia izan zen Gernika. Gernika da, hain zuzen, Bigarren Mundu Gerra, fascistak galdu zuelako, ez? Horregatik da, hortik hasten da, Gerniken arrakasta, ez? Momentu horretarte, Gernika porrot bat izan zen. Inorrei etzakon gustatu. Eta alde horretatik nik ziaro ezberdin ikusten dut, ez? Picasso ketzun nahi izanin ikur bat, hori aurrenengo gauza, eta ikur bat kertentzun, eta gero ikur bat izan zen batez Bigarren Mundu Gerraren ondoren, ez? Nik usten dut hor, eta hori oso interesgarria iruditzezat lotzeko pixkat hasieran esan dezun gauza batekin, eta da abanguardiaren arrakasta. Abanguardiaren arrakasta, Bigarren Mundu Gerratik aurrea sortzen da, erabaslien artea dalako. Eta galtzaileak izan zian abanguardia kondenatu zutenak. Eta alde horretatik, nik usten dut, neurri batian, Euskal Herriko arrakasta ere horrekin lotuta daola. Abanguardiaren arrakasta identifikatzen dalako modernidade batekin eta modernidade iraultzaile batekin, edo askatzaile. Iraultzaile ez, horremeste, askatzaile batekin. Eta nik usten dut horreatik datorrela arrakasta. Osea, abanguardia lotzia, Malevitxek eta haiek inorketzitu ulertzen. Baina Bigarren Mundu Gerraren ondoren identifikatzen da abanguardia askapenarekin. Eta ordutik aurrea hasten da, pixkat identifikatzen arte mota bat, simbolizatzen, neurri batean ez identitate kontuatik, baina bai beste identitate mota bat, askatasuna. Eta nik uste dut hor, bada hola, zerbait interesantia egiten ditxunak onelako gauzak, ez? Eta nik uste dut horre ere, Oteizak komentatu dezu momentu batean, aukeratu zuela abstrakzioa, baina Oteizak etzuna abstrakzioa bakarrik aukeratu. Aukeratu zituen bibide paralelo eta bat figuratiboa zan. Guk egin deu abstrakzioa arrakastatzu Oteizaren kasuan. Ez horren beste Oteizak. Eta hori ere oso interesgarria da. Azkenean guk asimilatu deu simbolo abstrakto bat, Euskal Herriko simbolo bezala, baina ez simbolo figuratibo bat. Askoz ere identitate aldetik, arantzazu, askoz ere indartzu izan beharko luke. Eta aldiz, gertatu da zerbait, oso gutxitan gertatu dana munduan. Eta da, abanguardia egitea gure simbolo nazional. Hori oso gauza arrarua da, ez? Prespanao, Asier Mendizabalek aipatzen du hori bakarri gertatu zala Errusian, eta momentu oso zehatz batean. 17tik 24 edorlako zase. Eta guk berriz, hori egin deu gure, ez? Ez da, soziologo entzako lana, igual. Bueno, nire gustako jaten pizkat salto egitea bota duzun galdera bateri, ez da erantzun bat bilatze aldera, da pizkat hausnarketa bate konparti duteko, eta bota duzunen galdera zala ia arteak identitate komun bat sortzeko orduan ze funtzio dekon, nire ez dakit etorriat gogora, pizkat, nik ikusten dut, bizi dugun momentu honetan, bagagozela nostalgia batetara eta melankolia batetara lotuta, ez? Eta horrek ekiditzen da bela, azken galdera horregaz lotuta dagoen aurrera ekitearen pausu hori. Eta gustauko jaten, bai aipatzea dolu hitza, ez? Osa, uste dudalako dolu garai batean gagozela, eta hori dolua ulertzen baldin badugu prozesu bat modura, eta prozesu horretan aldaketara heltzeko prozesu hori igaro behar dugula, askoz, ez dakit, ulerkorragoa egingo jaten hainbat gauza ulertzea, ez?
ikusten badagola krisi bat eta arteak berak edo ikur barriak sortzeak krisi modura ikusten badugu zailtasun hori, ez? Nik ikusten dut, garai batean, baliogarriak jakusen, bai ikurrak, baina ez bakarrik artean, bai mugimendu sozialetan, edo jendartean orokorrean, garai batean baliogarriak ziran ikurrak, edo dala irudiak, edo borroka moldeak, edo dana dalakoa, ja ez da hori gehiago balio, ez? Eta horrek krisi puntu horretan kokatzen gaitu, aldaketa baten beharrean, baina ez dakigula oso ondo norantza jo. Eta uste dut, nostalgiari hain eta memoriari, eta aipatu dozu, zergaiti hori, igual ez dugulako jaso benetan errekonozimendu bat, eta azkenean oso gatza egiten jaku aurrera egitea hori konpondu barik, ez? Baina bai ikusten dut badagoela aldaketari resistentzia bat, normala dana, igual zutabe egonkor batzuk jausten diranean galduta zagozelako, baina ez dakit psikologian bai erabiltzen da, ez? Aldaketa konstante baten gagozela, ez? Eta aldaketari resistentzia bat ipinten jakonean, kolektiboki sintomak agertzen dirala, edozein taldeetan. Dala talde familiarra, nukleo familiarra, klase bat, kuadrilla, dana dalakoa, ez? Baten batek aldaketa bat proposatzen da benean, normalean besteok resistentzia bat ipintzen dugu. Gualdatzen baldin bagara besteak bebai kolokau behar dirazelako, ez? Orduan, sintoma horrek, adibidez, izan daitezke, adibidez, Belakorena komentau dozunean ez inglesarena, eta zenbat eta geroz eta gehiago emoten da euskal artisten artean inglesera jotzearena. Adibidez, bai Asier Mendizabalek zein Eion Mikel Euak atara da bezen azken biliburuak inglesez dira. Eta justo Asierren azkena da gararen astekarian ataratako artikuluak, ziurrenik euskeraz idatzitakoak, bai. Eta inglesera pasau da bezenak, ez? Ze gaitik, ez? Ze helburu deko ez dakit. Eta amaitzeko ja, claro, azikera baten komentau duzu ez, lantxilleak eta oteizak helburuz konkretu bat eukiela, ez? Irudi berriak sortzea, identitate bat sortzerako orduan, baina igual identitate hori hain zan makroa, mikro guztiak galtzen zirala, eta zala identitate bat, eta zala pluralitatean ulertzen, ez? Eta ipini dozuzen hiru adibide horrek barriz, bai jotzen da begeiago mikrora, eta pluralitate batetara. Bai, nik uste inglesarena gaina aipatu genuen ere bai aurrekoan liburuaren aurkezpenian, adibidez oso normala dela euskal artisten artean, gaina batzuk ezagutzen dituzue gehienak, izenburuak beraiek artelanenak ingelesez egotea, ez? Eta hainbat arrazoi aipatu genituen horretarako, horietako bada arte munduaren globalizazioa, arte munduan norbait izan nahi baldin badezu, azken finean zure lana ingelesez egon behar da, internazionalizatu behar da, eta alik eta bienal gehienetara joan behar du, ez? Eta gero eta lokalagoa izan, gero eta zailagoa izango da irakurtzen kanpoko esparru batean, eta orduan gero eta beharrezkoagoa da, hizkuntza unibertsal bat deitu diezaiogun, nahiz eta zaidan inolaz ere aproposa iruditzen hitza, ez da unibertsala da inglesa. Orduan, inglesa erabiltzea eta hizkuntza mota bat ere bai erabiltzea, ez? Eta horretan gogoratzen dut orain dela urte batzuk egin zutela Konsonikoek egin zutenean beraien, arte ekoizle batzuk dira Bilbokoak, eta zeuden arte publiko ekoizle talde bat, Europar talde baten, eta egin zuten hemen beraien aurkezpena 3 egunetakoa, hainbat artelan egin ziren eta bar, eta egon ziren hitzaldi performatu batzuk. Eta gogoratzen dut egontzala bat Asier Mendizabalena izan zana, ingelesez eman zuen bikainki, British accent perfecto batekin, eta oso interesgarria, baina egontzan beste artista bat aipatu zuena, azken finean, ze funtseskoa den hizkuntza hori menperatzea, hizkuntza bai inglesa, bai hizkuntz tekniko artistikoa, hainbat saretan sartzeko, ez? Eta nola hizkuntza horrekin hitz egiten dezunean, gauza berak balio askoz gehiago hartzen duen. Eta ez dut uste zorizkoa denik, eta ez uste ere bai oso adibidona jarri dezula, zutabe horiek Asier Mendizabalek idazten zituen Mugalarin euskeraz. Eta euskeraz ez dira argitaratu. Eta ez da bakarrik ez dira euskeraz argitaratu, baizik eta Mugalari ez dagoela digitalizatua. Orduan, zutabe horiek momentu honetan jendeak erosi ditzake, ingelesez irakurtzeko,
baina ezin ditu euskeraz irakurri naiz eta jatorriz euskeraz idatziak zeuden, ez? Eta artean hori gertatzen da ere bai, beste elementu batengatik, nik uste detena, aipatu genuen eta gehienak ados geunden zela, arteak hartu duen postura horretan dela pixka soziologikoa, atzera botatzearena eta ez inplikatzearena, kanpotik begiratzearena, euskera konnotazioak dituen hizkuntza bada. Eta ingelesa modu oker batean hizkuntza neutrotzat hartzen da. Ingelesez egiten badezu ez duzu hautatu behar euskeraz edo erderaz egitea. Orduan, ingelesez egiten duzu eta etzara artista euskalduna eta etzara artista espainola. Eta orduan distantzia hori mantendu dezakezu. Ustezko distantzia hori, zekaro, kokatzen zara beste leku batean. Dela, kokatu nahi ez den artistaren lekua, ez? Eta hizkuntzarena nire ustez ez da bat ere zorizkoa. Eta zentzu horretan ere, eta ulertzen du, aldi berean ez dut kritikatu nahi, zure interesa baldin bada, zure lana leku batzuetara heltzea, normala da hizkuntza hori erabiltzea, ate horiek irekiko dizkizulako, ez? Baina bai suposatzen duela bide batzuk hartzen dituzula beste batzuen aldean, besterik gabe. Eta zilegiak dira, bai batzuk, bai besteak, ez? Baina batzutan igual zilegiak dira, baina zia kompatibleak, besterik gabe. Bueno, nik ezagutzen dut, apur bat ezagutzen duten esparrutik, 20. mendeko poesia eta idazleen eta musikarien artean sortutako kantagintza, hori Koldo Izagirrek oso ondo azaltzen du, beraien artean dagoen ari komun importantena da galeraren kontzientzia kolektiboa dagoela. Ez? 19. mendearen amaieratik hasten dana, baina 20. mende osoan iaia 21. mendera arte lusatzen dana, ezta? Orduan, idazle eta musikariek daukate galera baten kontzientzia eta sortzen dute galera horri aurre egiteko. Sortzen dutenaren gehiena, badaude salbuespenak beti bezala, ezta? 21. mendean badirudi ez dagoela hori. Ez dago galeraren kontzientzia kolektiboa. Ez daukagu nire ustez behintzat letrak, musikarien letrak aztertuta, idazten ari garen literatura irakurrita, badirudi ez dugula orain galeraren kontzientzia kolektiborik. Ez daukagu identidadea galtzen ari garen kontzientzia bat. Lehen zegoen, 20. mendean zegoen eta okerrezpanago, artista plastikoen naino ere iritsi zena, ez? Berpistea, galtzen ari da identidade bat, euskararekin, hizkuntzarekin lotuta dagoena erabat, eta orduan, biktimismotik malkokeriarik gabe, sortu behar dugu arte lana, kasu honetan literatura edo musika, horri aurre egiteko. Eta 21. mendean iruditzen zait hori ari komun hori ez dagoela. Sortzaileen artean iruditzen zait. Belakoren adibidea hori da. Ez dut uste denik nahi dutena ez dakit noraino iritsi, ze estatu batuetara joaten direnean barre egiten diete, beraien ahoskera, igual ez belakori, neskako oso ondo ahoskatzen du, baina Euskal Herriko taldeak, kantatzen dutenak ingelesez, joaten direnean atzerrira, gehienei barre egiten dite ahoskeragatik, eta esaten diete, eta hori esan didatelako musikari askok, aizu, zu kantatu zazu zure hizkuntzan. Ze hori aportatzen diozu munduari. Zuk munduari aportatzen diozu euskara. Euskaraz kantatuta aportatzen duzu zerbait. Ingelesez kantatuta ez duzu ezerra aportatzen. Hori da esaten dena. Nik uste dut kontzientzia hori ez dagoela. Uste dut prozesu bat dela ere bai, Zuk hori, kontzientzia hori hartzea prozesu bat dela. Ikaste prozesu bat, ez? Ideologikoa dela, ez da? Ez dakit hori gertatzen ari den ere, basuen esparruan. Galdetzen ari naiz, ez jakintasun osotik. Ez dakit, zor genezaken identidade nazional bat plurisimbolismotik, ikurraniztasunetik. Ezin da egin. Ez dakit, 20. mendean, uste dut simbolo asko zeudela. Txilila eta Oteizak sortutakoetatik aparte. Aizkora bat eta suge bat etortze zait burura. Esaterako. Etortze zait aritz bat. Eta etortze zaizkit beste hainbat egon daitezkenak. Ez dut uste bakarra genuenik. Ez, bakarra. Asko zeuden. Baina uste dut identidade nazional bat bai lantzen zela. Pluri, simbolismo, ikur, anistasun batetik. Ez dakit orain hori gertatzen den, hori den gakoa, ezjakintasunetik galdetzen dute, erabat. Nik uste dut hor pixkat itzulita egia dela
artean ere bai bazegoela kolektibitate, identitate kolektiboaren zentzu bat, Euskal Herrian batez ere 60. hamarkadan horre eztabaidatu genezak ere bai, ea badagoen edo ez komunitatearen kontua beste gunean ere bai atea zen, baina, eta nik uste egin batean bai galdu dala, egin batean. Baina ez dakit galdu den, esan nahi dudana da, Norak lehen esan duena horretara itzulita, gaur egun, eta zuk esaten zuen horrekin lotuta ere bai, identitatea gero eta gutxiago lortzen dela simbolo bakar batez. Nire ustez identitatea gero eta gehiago da mikroa, zuk erabili duzun hitza erabiltzeko, eta esan artista horiekin erakutsi nahi nuena. Da identitate oso anitza, eta da identitate pixka gutxiagoa dena komunala eta pixka gehiago dena individuala. Ez nuke esango dela guztiz individuala eta komunala galtzen doela. Nik uste dut gertatzen dena da komunitate txiki asko sortzen direla. Osea, zu zara atletikekoa, zara komunitate honetakoa, eta honetakoa. Eta hau honekin lotzen da, beste hau honekin lotzen da, eta beste hau honekin lotzen da. Eta zu berez ez da zarela individuala, bezik, eta zure individualtasun horretan komunitate asko daudela. Hori da nire impresioa, ez jakintasunetik eta soziologo ez naizen puntutik. Baina hori da nik sentitzen dudana, tartean nik ikusten dudana ere bai da hori. Osea, da gehiago zentratzea berezi edo komunitate txikietan ere bai, komunitate txiki batekin lotzen zaituen horretan, makroidentitate bat bilatzea baino. Nik uste hori gertatzen dela gaur egun, eta arteak ere bai bide hori hartu duela, eta igual horregaitik ez dago galeraren sentsazioa. Ez delako galdu, eta bai galdu da igual identitate orokor bat, baina identitate txiki askoren bitartez ordezkatu da hori, ez da galera absolutua, ez da dena galdu dela, bezik eta beste gauza batengatik ordezkatu dela. Baina, bueno, ari naizola pixkat improvisatzen orain zure galderaren gainean, burura etorri zaidango erantzuna da. Igual gero etxa pentsatuta ez nago nire buruarekin ados. Bueno, ez da bai interesgarria piztu dana, baina amaitu behar dugu. Ez dakit azkenengo galderarik legoken, baina ia esan nahiko ez du gabiltza denboraz. Eskerrik asko hurbildu zareten guztioi. Kartelan ikusten duzuen bezala urtarrilaren 18tik ekainaren 14 bitartean zijoan mehatzaleaken egitarau hau, eta horregatik tokatzen dena da eskerrak ematea. Eskerrak Aizea Barzenillari gaur gurekin egoteagatik. Bueno, txalo gero bat, Aizeari. Horrekin batera, eskertu nahiko genieke bai gurekin saio egon diren pertsonei, bai streaming bidez, bai hemen etorri diren pertsonei, bai tarteka gurekin egon diren pertsonei, nola ez, digitalidadeko lagunei, Gotzon Barandiarani, Azkuna zentroko lantaldeari, parte hartu duten lagun guztiei, Fermin Mugurzari, Xabier Landabidea, Gorka Salzes, Koldo Bizkarguenaga, Nagori Uriarte, Ander Gortazar, Leire Milikua, Lutxo Egia, Inun, Iratxe Fresneda, onintzan baita Ander Lipuz, eta zu Aizea. Eta Maili Zumalabe, kartel ederra hau egin zigulako. Eta hori, eskerrik asko, eta espero elkarrik ikusiko dugula gehiago. Espero ezagun.